Tira ba, momentuz aurretik eta aurrez 7 puntuz, 28 eta 21, 4 minutu terdi. Iñaki Rodríguez eta da Gaizki izenta, falta behar bat egon da. Nikola Irena, dizenta bintza lurrera joan da. Eta hor, estorbu egin dira bata beste Carbajo eta Iñaki Rodríguez. Iñaki Rodríguez izten da Txitxo Zubiloen ordez eta Carbajo Rodríguezen ordez. Ikusten dugu bezala, Iñaki gaur inbardona juniorrak ibili banan, beti bat jokatzen ari dela, ez baina bi jarri. Eta hau beti, gaur ikusi dugu Iñaki Gomezen lehenengo errebotea. Gaurko partidan aurretik 6 jasotatzera matzan aurretik jokatu dituen minututan. Bada zerbait, zazpigarrena gaur. Lehenengoa, Carbajo! Falta egin dio aurretik. Carbajo faltan bila gehiago junda kanastaren bila baino. Ikusten dut. Bai, izan ere oso zurra baita Jaurtik eta Libretan Bilbotarra. Bai, oso nahi. Ze bere bat azbestekoak, txapelketa honetan, Oker Ezpanago, Jaurtik eta Libretan 173an sartu ditu, edo behintzat bat abesteko aiose dira. Ez da txarra, ze honena, arlo horretan behintzat, arlaukaz da, 180an asmatu baitu. Eta gau 6 namazkila arlaukazek. Eta aurkeseri buruz ikusten dut importantena dela bere superazioko gogoi, ez? Bai, eta Iñaki Iriartek lehen garaipena urratu nahi du. Bai. Hementxe etxean, hainbeste maitezen duen Gasteizen. 29 eta 21, 8 puntuz aurretik Taurez. Delangelo. Irukoa egin du Delangelok eta sartu. Abagune txiki bat eman du Erlaukaz, Bai. Gomez, Iñaki Gomez, hiru gizon, ondo, baloia atzera atereaz. Premieren artean, ondo utzi dio Carbajori. Bai Iñaki Rodríguez o Gomez eta bai Carbajor oso ondo egon dira, bai. Lehengo gunean asko krikitatu zitzaion Iñaki Iriarteri ez duelako aurkian zituen junior bakar bat ere jokoan jarri. Gaur jadanik Rodríguez eta Gomez ziak egon dira hemen kantxan, eta Gomezen aurreneko falta oraintxe. Bere talekide guztiak egin dute zeizkio. Ni galdetu ni hori Iñakiri, zergatik juniorrek irabili dituen da esan zin, erango ambientea eta hango partidu behak ikusten zola juniorrentza partidu oso zaila zalaura eta ez zuela nahi juniorrak frakasu txiki batan izan eta desmoralizatzen nahi gozola etxeko beroaren favore debuta egitea. Iñaki Gomez, Premiren aurrean, atzera, Carbajo lagundu dio, Laso, 14 segundu jokalde aurretatzeko. Pablo Laso, 5 metrotatik, motz geratu zaio, eta falta erasoan iko izagun duena, ez? Premierena. Iñaki Gomez egin dio falta. Bai. Epaileak... Nik ez dakit nundik atera duten falta hori esan da. Bai, epaileak oso txarra die. Eta gaina bi aldeta, ez? Gaur ez du izan behar alde batea eta bestea. Eta alde batea salmak bali badugu, beti esaten duguna. Gaur ez dira adrebes izango. Kopakorak normalean epaileak etxealdea jotzen dute gehienetan. Eta gaur epizkan bat usten dut alari dela. Hori beti aipatu izan dugu. Bat gehi bat, Iñaki Gomezentzat. Ez da bat ere txukunari, Jaurtik eta Libretan Gomez. Gora ezagun Antibesen aurka ere, bat gehi bat importante erabaki horra izan zuela, bere eskuetan Eutxegin eta Hortik iritsi zen Taurezen porrota, Frantzian. Aurti duena, oso ondo gainera, Andrea Nikolai. Zazpigarren puntua sartuz, 31 eta 27, eta 4 puntutara hurbildu da Erromako Virtus taldea. Eta Dino Raja berriz jokatzen. Gomez, Sibilio. Bere azken 2 minututan sartuko gara, Arlaukazek ez, erreboterik ez dago, baloia Carbajo ikutu duenez. Gorriz dugun taldeak izango du, eraso estatiko hau jokatzeko aukera. Eta oain, Fantotxi irten da Premiren ordez. Base bezala buska egongo da eta Fantotxi bi bezala jokatuko du. Kontuz ibili beharko die Fantotxi honekin oso jaurtitzaile hona dalako. Hor, jaso du baloia, jaurtitzeko prest egoen. Aldiz Nikolai barruraino sartu da, gaizki Jaurti errebote Arlaukazek jaso, ea kontrarasori badagoen. Gomez, baloia oso ondo astu, aldatu du honek.
Eta baloia sartu, zaplada, azkenik Karbajok egin du. Baina jokaldea benetan, jokaldearen meritua Iñaki Gomez. Motilen jokalde oso nahi izan da. Balore eukibak da, olako partidu baten, barruaino joateko, ez. Horre bakarria badauka be meritua. Zuk aipatzen zenun, Grezian giroa kontra zutela juniorrek eta hemen aldiz jendea alde dutela. Eta horrek ere animo emango izkidenek. Etxeko berotasunen alde beti hobe da jokalariontzat minutu jokatzea, ez. Zergatik hemen eotzin gauzi indare beti jenden txaloa izango dute eta jenden animoa eta hoi oso importante izaten da jokalari gazteentzat. Iñakiren bigarren falta da, Iñaki Gomezen bigarren falta, Laso berehala aterako da kantxara. Oker ezpanago Dizentaren ordez? Seguro na bai, Bat Pantotxirentzat. Ezin du Taurresek aldaketa egin, ez dulako eskatu epaileak baloia Fantotxi eman dionen eskatu du eta kambio egiteko denbora pasatzen zaio. Jokalari veterano ere berean Fantotxi, 31 urte bai ditu, 33 eta 29. Eta baino presio bat egiten ari dira Italiarrak baloia dauken nahi bi joaten zaio behintu eta horreneko pasetan. Garbi dago hori egiten ari dira, Laso aulkian dagoelako eta orain jokoaren antolaketa Dizentari dagokiolako Tauresi. Tauresi dagoken ezintza. Gomezek baloia jaso, 6 segundu jaurti barko dute, Dizentaren irukoa, bai! 36 eta 29. Hauek dira jokaldeak moralak hilotzen dutena eta azkeneko segundu arte baloia gaizki moituz ibili dira erdi galdun eta azkenen iruko jaurtiketa batekin bukatu, ez? 33 segundu besterik ez, 35 segundu, hobeto esateko. Iñaki Rodríguez Gomezen hirugarren falta. Baina importantea da, juniorrak faltak gastatzea, ez? Tauresen ekipoan bakarri Iñaki Gomezek dauzke 3 falta eta beste dana batekin daude, ez? Eta 37 segundu gelditzen direla, normalen hola bukatzea da lehenengo denbora eta Taurresek dauken ekipoekin importantea da. Eta surten da Dizentaren ordez. Bigarren jaurtiketa libre bat izango du Fantotxi, bien bitartean arazo txiki bat dago Karbajo eta Raiaren artean. Nik usten dut Raiak bere ezina 2 puntu bestik ez ditu lortu, 7 errebote, hoi bai, baina Karbajokin patu nahi dola. Karbajorentzat errebotea. 37 segundu gelditzen dira, nik usten dut Taurresek ningo dona da baloi azkeneko momentu arte. Bai, segunduak agortu. Mugitu segunduak agortu arte, hori ikusten du nola Joe Arlaukaz geldia. Hola geldi hondiken nahi duen segundu guztiek, jugadore batek ez palin badio akosatzen. Jugadore bat gaine jartzen balin bazaio, orduan 5 segundu besterik ezin da egon. Oain Paulo Laso zuen bezala. 7 segundu. Jokaldea gauzatzeko bakarrik geratu Arlauka, saliku perdia, baloia berantzaz etorren eta 2 puntu. Oso ondo, jokaldea oso na Arlaukaz eta Paulo Laso. 7 segundu 8 dezima gehitzen zaio Italiar ekipoai. Ordu zeinak ere arte. Bai, bere. Paco García ere, bigarren entrenatzailearen animoak, 8 segundu. Baina gutxiago, 7 segundu. Eta gero gehienuneko, Nikolai jokatuko segurona. Bere irukoa ez, errebotea ikusezagun horentzat, Karbajorentzat, eta amaitu da honen bestez, aurreneko erdi hau. Laso prestegoen. Horre, baloi errez bat jaso eta horpalaz beste 2 puntu gehiago lortzeko, baina denborarik ez du izan Tauresek. Baia esan da, partidu ez da ona, baina behintzat hemen garbi dago Tauresek etxean jokatzen duenez, nola edo ala garaipenari utzi nahi diola eta behintzat zapore hon bat utzi etxean. Partidu enerbi hondiko partidu da eta ona ez da, bi ekipoak ez darelako ondo eta Taures ez daulako ekipo osoarekin, ez? Baina eta Taures jartzen ari da, eskadezaken gauz bakarra, ez da bihotza eta interes guztie partidue aurra ateratzeko, ez? Horrela seberaz amaitu zaigo horreneko erdia, 38 puntu sartu ditu talde arabarrak, 30 puntu besterik ez. Arbitro txarran jokaera, ez? Lehen hau teknika bat adierazi du eta orduan seitun egin behar du jokaldi bat konpensatzeko, ez? Orduan ze bilau du 3 segunduko jokaldi bat ez dala behin pitatzen. Hori adierazten da jokaldia horrek benta jartzen duen posizio horretaz, baina oraingo honetan baloia beste alentzen eta
Carvajok ez zuen inungo abentailaik horreotatik, ez? Pablo Laso nekatuta dago, Luis. Bai. Izan ere, aurken eseri du Iñaki Iriarte, Gomez berriz kantxan jarriz eta dizentari dagoki orain joku antolatzea. Aspaldiko partez, Erromako taldea aurreratu zegu markagailuan, utz eta bi irabazten egonda hasiran, arrez geroztik beti kontra izan du markagailuan, eta orain aurretik 2 puntuz, Erromako Virtus. 47 eta 49, Dizenta, eta baloia, falta Premierrena bai. Dijon, Frantziarra ari da azken erabakiak hartzen. Bai, ia partidu guztien ari da erabaki garrantzitsuena behintzat azken. Ez dira ez punta-puntako epaia, bata Belgiarra, bestia Frantziarra. Bertako ligen maila guztiok ezagutzen dugu. Frantziakoa aurten profesionalako bidean sartu den arren. Baina tira, oraindik zer ikasteko gauza asko dituzte bertako epaiek. Europa mailan, behintzat Korakopan beti izan dugu. Epai lanak, txarrak direla. Dizentaren irukoa! Bikoa izan da. Bikoa eman dute, bai. Bai, orai italiarrak defensa oso asko gogortu dute eta hori dela eta Taurresen nekea nabaritzen ari da, asko kostatzen ari zaiola Taurresei puntua lortzea. Ez da Premierrek ere, Toloti balio du eta falta gainera Arlaukasena. Bai, Tolotiren Arlaukasen falta garbi izan da, baina nik uste lehen hau errebotean Toloti beak egin dula falta. Baiz, Txitxo Sibilio geldi zegoen. Dena den, markagailu hauek, markagailu honen norbaiti mese egiten badio, hori inolako zalantzari gabe Italiako taldeari da, ze oso dituta daude horrelako markagailu estuekin azkene minututan sartuz. Bai. Zer egin behar dute badakitelako italiarrek. Eta hor, irudian laugarren falta ikusi bali badugu ere Arlaukasen hirugarrena da, bai. 49 eta 52, orain 3 puntutako diferentzia kontra dut Taurresek. 8 minutu terdi, Sibilioren irukoa obultza egin diote desorekatuta jaurti du behintzat. Ezra bat desorekatuta jaurti du. Fantocci. Joklari veteranoa, lehen esan bezala. Ratja, urratxak ez dakit ba. Errebote Arlaukase jaso. Dizentaren bila hor da Carlos Dizenta. Iñaki Gomezek enbarazo egin dio pixka bat Dizentari. Carvajo pixkat jaurtitzea pixka gehiago saioa zen. Dino Ratja etzaio bate ateratzen eta garri izan. Txapel izugarri epini dio Ratjak Sibiliori. Horre ez dago esartik Sibiliok okaldi hori egitera. Partio bukatzen hasita dago. Hor da Nikoleren biko jaurtiketa barruan epini du honek. 49 eta 54, 5 puntutako errenta, hauxe da Italiako taldeak izan duen alderik nagusiena partio osoan zehar. Lehengo gunean gertatu zen bezalaxe, nekea somatzen hasi da Taurrez, baita lehen partioan ere, eta azken minutuak benetan aldapaz gorakoak dira, Kora Kopa honetan Gasteizko taldearentzat. Bai, Italiarrak oso ondo jokatzen dituzte azkeneko minutuak, fisiko aldeti askoz hobe daude eta bai, normalean partidu ezin momentutan hauzik eguain 5 puntuta dijo, baina zazpia oso ondo Dino Ratjak egin du jokaldia. Benetan aparta izan da azken jokaldia hau, egin ditu mugimenduak, nahi izan duen lekutik alde egin dio Carvajori. 49 eta 56, izan bezala apurka-apurka partidua hausten hasi da. Zoritxarrez Taurresen kalterako. Carvajo raiaren aurrean, orain ez du ez bilbotarrak lehen erakutsi duen indarra, ez eta erreflejorik. Nik ez dakit. Bueno ba, behintzat ez du barruan ipini bali hori Nikolaik. Zergatik ez du Carvajok jaurtiketa egiten. Ez dut ulertzen zergatik ez duen egiten. Buru hartuta dago erabat jaurtiketak ez egiteko, eta orduan ekipo guztia hausi egiten du, zergatik ez Taurresek ezin du jaurtiketak egin be, ezin du defensa hori gainditu. Eta Sibilio eta Dizentan gainean daude jokalariak, eak ezin dute jaurti egin, baina Carvajori jaurtiketa utzi egiten diote. Eta nik uste dut Carvajok jaurtiketa egin behar dola utzi egiten diote.
Luis, nekearen ondorioa dira horiek, hasieran epeintzat ideia argiak izan dituenean jaurti du, naiz eta lehenengo, baina aurreneko minututan bi aldiz jaurti ez du sartu, eta gero alare jaurtitzen jarraitu du. Orduan esan nahi dut, hobeto zegoela fisikoki, orain aldiz, minutuak aurrera joan diren einean, bere nekea somatzen hasiko zela iruditzen zait, eta gauzak ez dituen argi. Ez. 6 minutu erdi, partidaren bukaerara iristeko, eta emaitza kontra dut Aurresek, 7 puntutako errenta kontra du talde arabarra. Ez dira orain animoak lehen ikusitako berberaz. Eta gaina Nikolai 2 puntu, o 2 jaurtiketa izango ditu, 9 puntua markatzailea jartzeko. Lehen aipatu dugu jabea zaldatu dela talde honek, horregatik denboraldi hasieran Ilmesaiero izena hartzen bazuen, orain aldiz Erromako Virtus izena hartu duela. Garai baten ere izan zuen izen hau, Banco di Roma izan zuen bezalaxe. Virtus nik usten dut, ez dakit seguro, baina nik usten dut Virtus klubaren izena da. Hori da. Baskonia bezala Virtus dala. Baina gauza kuriosoa gertatzen ari da, izan ere hemen ez bezala, han Virtus izenez hasi dela deitzen talde hau. Eta naiz eta guk hemen oraindik Ilmesaiero izena esaten jarraitzen dugun. Estatu mailan esan nahi dut. Ze oso komunikabide gutxitan ikusi dut, Virtus izena, denetan Ilmesaiero. Eta Aurrez Baskoniak bigarren denboran 13 minututan 11 puntu bestik ez ditu lortu. Hala da bai. Lehen zatia 38 eta 30 emaitzaz amaitu da. Orain 49 eta 48, 50 eta 48. Jo Arlaukasen 24 puntua. Aurrezen puntu erdiak gizon honek sartu ditu. 24. Eta orain italiarrak bere joku erabat motelduko dute. Premieren personala erasoan. Rol berriz kantxara etorriko da. Ez dut uste erraia aurkien isiriko duen Kasalinik. Tolotiden. Ez tarritzekoa Italiako eskudetuan 9. postuan zelkatuta egotea talde hau. 6 garaipen, 6 porrot. Laso, Arlaukas ondo, hor, normalean, dena barruan ipintzen du. 53 eta 58, 5 puntutako errenta, Erromako taldearen alde, esperantzari eutsi egin behar zaio, behintzat ohoreari eutsi, eta falta egon da, ez du balio jokaldiak. Behintzat epaile batek dio ez dakit besteak zer dioen. Eskatzen zuten saskiratziok balio zola txapela jarri behi du Arlaukasek, baina epaileak adierazi dona da faltea lehen hau izan dela jaurtiketa baino. Bitxia izan da? Ez dira ez... Falta hemen adierazi dute eta gero jokaldia segi. Luis, baina esan nahi dut epaile nagusiak hartu erabakia eta italiarra joan dira bigarren epailearen bila. Eta orain, juniorrak ordaindu behar. Claro. Beti ala izan. Iñaki Gomezen laugarren falta oker ezpanago. Hala da, bai. Ratja. Fantocci, Delangelo, Rol, Premieri izan ezik, bosteko titularra du kantxan, Casalini jaunak, Delangelo bueltardian oso ondo. 53 eta 60. Egia esan Italiako ligan ere ez ditu puntu asko sartzen Erromako Virtusek. Naiz eta pasaren larun batez, 100 sartu zizkion Clear Canturi. Laso. Ebatu du ondo esparruan Arlaukasek, ordena egin behar du berak, eta falta atera du bere hoi entzungo zenuten. Orain baloi gehienak jokatzen ari dira Uztai azpian jo Arlaukasen eta blokeoak egiten dituzte eta Aurresek hor. Falta izan da, garbi izan da. Bueno, Luis, aurten ez dira ez pasaen urteko emaitza berberak txapelketa honetan, baina dirudienez, Stankovic jauna oso gogoan du, eta